eta horrek dituen zailtasunekin, baina horrek ez du esan nahi lanikan ezin daitekenik egin, eta horretarako argi daukagu aurrekontu parte hartzaile batzuk egiteko, herritarrek aurrekontu batzuk zer diren ezagutu behar dutela, informatuak egon behar dutela, eta bertan parte hartzea bultzatzeko ere halako bileratxo bat egingo dugu. Bilera ostiral honetarako deitzen dugu eta bilera bertan sinpleki azalduta aurrekontu batzuk zer diren azaltzeko intentzioarekin, diru sarrerak aurrekontuetarako zeintzuk diren nondik datozen, argi dago diru sarrera batzuk zergetatik eta tasetatik datozela, hori herritarrek ordaintzen duten zerbait da, eta azkenean ulertzen dugu, herritarrek beraien poltsikoetatik jartzen duten diru hori zertan erabiltzen den jakitea garrantzitsua dela.